galduko dira. Ekintza zuzen duzu guneontan, zure isiltasuna, zure pasibitatea, eta denak ikutara bidaltzeko duduak. Amorrua, aulezia, beti galtzaile izatea, ergabe baten azkena txatzen, eta besterik abestaltzea. Horra armari gabe borrokan ikastea. Zer da beldurra galdetzen zara, bizitza ontan non egongo dan, zure onduan, zure inguruan, zure barnean non sortuko dan. Zuretzak nun batean galduko dira, ekintza zuzen duzu gune hortan, zure isiltasuna, zure pasibitatea, eta dena bikutara bidaltzeko doak. Yeah!